etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxira, 6. demoraldiko 38. atalean gare, irratsaioaren 174. atalera iritsi gara, eta badakizue, Gamerauntxean grabatzen dugula Twitch katian astelenero, eta gero ja FM-tik, astearte gauetan, 12 aurrera entzuteko aukera izaten dozuela, eta horren ostean, ohiko plataformetan, ikusi zein entzun. Gamerauntxia Euskal Bideojoko zaleon komunitatea da, eta gamerauntxia.eus webgunean aurkituko dozu elkarteari buruzko informazio dana. Eta baita, noski parte hartzeko taldei buruzko informazioa. Neu Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare Lander Untzeta, Bantxi eta Aritzo Driosola, hau pasuek. Bueno, gaure potente dator, kontua. Batzuk igual ikusiko zinuen, atzo egon zan Xboxen aurkezpena, State of Play beuki ginoan, Summer Game Fest, eta hori danak horrek zezaten nahi da, dozkogula, joku pilo baten aurkezpenak, eta joku pilo bati buruz hitz egiteko tartea, Eta esaten ginoan justo programazio horretik, denborak emongo aldozku nahi dugun guztia komentatzeko, ero bentsat gutxieneko nahi dugun guzti hori, Zerbitzu minimoak egingo ditugu. Aldan guztia bete, baina ez dakit. Guztia... Ordu betek ez du maten guztia egiteko. Ez. Osa, gondire, inoz baino orkezpen gehiago segurunik, inoz baino joku gehiago, eta, azkenien hori ez da, garrantzitsunak edo bentsat guri gehizien erakarri dozkusinak horrek aipatu, eta beste baterako etxi berko dukuz gainerakoak. Hori kontuari izan da, Nintendoko handikan ez duela egin berea. Hori da. Bueno, dirutzen bat zaizu igual kareta? Bota, aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, azteko, lehenengoa, State of Play udako aurkezpen handien protagonistetako bat, kasu honetan, eta, azken egunotako dozena bat emanaldi baino gehiago ikusteko eta aukera izan dugunez, azken egunotako potentienetariko bat esango dugu PlayStationena izan dela, ezta? Komentatu dugun bezala, danak ez ditugu aipatuko, baizik eta igual handienak, ero garrantzitsuenak, ero guri gehien gustatze jaunak, aipatuko ditugu, eta igual besteak izenez zerbait aipatu leike, batez ere noizko iragarri dituen, eta olako gauza, baina orokorrean aipatuko ditugu batzuk bakarrik, zesan duen bezala Landerrek, inoiz baino gehiago egon die. Eta PlayStationen ordu bete inguruko State of Play aurkezpen honek, joan den aste arte gauian izan zanak, ekarri zoskun hainbat nobedade eta gainera titulo eder batzuk, Eta gainera pena handiakin, anunziatu da benetik, ez dala izango bentsate solo single playerrak erenak dienak, ez diena PC-era porteatuko, momentuz bentsat, hor batzutan lagatze zoskun goguakin, ezta? Eta ez dakit, nahi baduz beni hasiko naiz, lehenengoakin, datari gabe datorren PlayStation 5-eko esklusibo ortaiko bat, eta izango da God of Warren urrengo joko bat, God of War Luffy, eta izango da, okeres baldin banago, Kratosen emaztea eta Atreusen amaren historioa, ezta? Bai, hori da, zorrumurrupio egon dire aldez aurretik, petzetan nolako Devil May Cry estiloko bideojokua izango zala, baina ez egiz izan Kratosen azken bideojokuen jarraipen zuzena dala esan leik, Bi aldiretik ez bakarrik jokarretasun aldetik, klaro, Fei, Kratosen emaztie, zuzenien hil ezagutzen genuen, 2018ko bideojokuen, historia txalonan aztezan, bera, hilo biratzi egaz, eta orduen petzetan genuen, bera protagonista buko daben jokuen, alako prekula edo alako zer zen zela, ezta? Aurreko bere abenturak kontiko dozkuzela, baina ez da holan. Horren ordez,
hiltzen da momentuen zer gertatzen jakon ezagutuko dugu, jainkoari zer gertatzen jakien, zehazki, alako beste erresuma batera bidaiatzen dabela esan lehike. Ja, Ebreko jokuetan, bai Ragnaroken horren inguruen ibiltze zirela apurtxu bet esango dugu, edo bentsete historiko gakotako atori izan, eta God of War zarratan beha apurta ipatzen horren inguruko kontue. Egiz izan, nahiko erabakio nadala esan behar da, alde zaurretik ja apurbet jeusten itziozkun historio horregaz jarraitzie, eta protagonista barriz egaz be izen arren, God of War bat da, argita garbi, fei ezagutzen gendun, lurralde resuma nordiko horretako jainkosarik edo gerlarik boteretxunetako moduen ezagutu gendun Euroko jokuen. Eta hori zebera erakusten dugu. Oinarreze berroa ere, hirugarren pertsonako akzinoa, borrokak, izaki mitologikoan kontrako lehiak, oso ikusgarrizek, grafikoki astakeria bada, pasada bada, batez bera fei zelanen dagoen, ezta? Zelako bere keinuek, bere ulie, ikaragarrizko maila erakusten dabe. Eta gainera hori, aurten, joku honegaz, berritxasun moduen, jaztiren mugatuko jainko nordikoatara, edo eskandinaviartara, edo gresiartara. Horren ordez, jainkoak iliosteko lurralde horretan, mitologia edo lurralde desberdinetako jainkoak izak danetarik ikusko dugu orduen, alako naste handi bet egongo dela emoten dugu. Ikusi dugu zen jainkoan artien, usto bat mongoliarra, olako gudaren jainko mongoliarra edo tibetarra olako zer dela, egipziarra ikusten dugu sortik, orduen, orokorrien, niri bentset, asko berotu duzti honegaz, aurkezpena ikaragarriz izan da. Bai, esan dezun bezala, aurkezpena interesgarria, gainera ematen du alako mix bat dengo dela mundu guztitako jainko ezberdinen artean. Formula mantentzen du, haudeko God of Warrena, bakarrik, kasu honetan fei dala protagonista eta Kratos, berrikuntza igual baitaren magiak sartzen diala, ez? Nei hori harritu nindun erabatean, ondo irutzen zaite, sartzea puntu hori. Haugazu borroka betiko espatakin eta, baina, magia puntu hori haugazu. Eta gainera, espataren, espatez itzeinez, ematen du espata bera ere batean protagonista izango dala, ez? Bemoten du bai. Eta kubo hori, ez? Baita ere. Bai, espati barik bere zintxilikariz ez da izan dan berba izan. Hori da. Magia aldetik Kratosek eukitzu bazen bai, magia pilloa. De hecho, God of Warretan horrek lortzen ibiltzen zinen, ez? Abilezi eta eraso magiko desberdinek. Baina bai, feiek bere boteriek euko deuz, orduen apurubetalden duko dela moten deun, ez eta jokagarritasun oinarrezek mantentzen dizen. Baina horrein honetan nabaritzen da, ez da, jostagarritasuna berri esango dela, bai, askoz ere trebeagoa da, askoz ere askarrago mugitzen da, ez da? Hor ematen du, guain, ez daki salto bikoitza modela zeratikan, eta hor nabaritzen zaio, bestelako, Kratosek, egin ezin izan zituen kontu batzuk ere sartuko dituztela orain, eta horrek, aize freskoa ekarriko dio sagari. Zagitze horrera nahi osoen besteren bategaz edo, denporiz galtziarren. Ados, bai, eta hau zurilako dutu. Venga, hau dia ezaguntzen gendun alde zaurretik, eta ganera dati bera bezarritxe egon da, Marvel's Wolverine buruz gabiz, 8 bideojokuri buruz, iraiaren 15 esterneko dana PlayStation 5. Eta egize oso horbildeko gule, baina lehenengo erakutsi dozkue jokagarritasun bidizo bat, 8 megaz, alako esena edo jokuen satitxu bet, ataltxu bete erakutsi dozkuen, lehenengo isilgordekako atal batzukaz, zelan 8 hor da bien, ez da, olako base batetik, edo ez dakiz erran zehazkintxo momentuena, baina kasa eta aikinen artetik, zabaizetatik, saltoka, beste guardiak, hiltzen akabatzen, nahiko odoltxu espero gendu moduen, nahiko baino oso odoltxu. Da, gore nahiko esplizitua da, Bai. Azitxe ez, zelan hiltzen dauzen beste danak, baina bai berari eragitxe dut zen zaurizeko bai, ez da, Wolverinek takizuen moduen, bere boteri nagusi izango zana, sendatxiena da. Eta orduen, hor ikusten dugu ez, zenbat, tiroak emote dutxi ez, bere erropak, bere, dana aragiz ez, egaz urteten da, basikoki. Eta sendatzeko almena deko. Erropak horrek be, regeneretzen dire izango dugu, baina, ez da gara sorik horregaz, ikusgarriz da, eta nik uste dute oso ondo pasiko dugule. Hori azteko, lehen hori zilgordekako atal hori dekogu, baina gero ja borrokak ikusten azten gara. Borrokatan
Spider-Manen, Simpsonia Gamesen Spider-Manen bideojokuen antzekotasun handizek dauzela ikusi geinke, baina borrokak hori, ez da esan dugune. Gore piloa, askoz frenetikoak emoten dabe, violento hauek, eta egiz izan itxura ikusgarri zedekie. Erakutsi dozkuen bidizoagaz bukatzeko, azkenengo estena baten ikusten dugu zelan, Uncharteden estiloko olako ibilgailuen gaineko ataltxu be dauela, otxokume ibilgailu batetik bestera saltoka dabil, tanak akabatzen, kiston sarraksi zeitzen, eta egiz izan grafikoki, hor erakusten dut dekon ingerra joku honek, ze ikusgarri zedan, zelako estenak, eta egiz izan pasote, nik koak ikitzetez, baina sorren beste, lehenengo gameplay honegaz, ja rape hostia. Lander, bueno, eta beste hoki galdera bat, nik ez naiz, nola esango nuke, saletua Marvelen da mundu hau eta superherena, beti izan dut, baina beti izagutu izan dut otxokume zea bezala, aktorea izena Hugh Jackman bezala. Jolasetan mantentzen da Hugh Jackman edo ez dute Egon ziren jolas batzuk, X-Men Wolverine Origins edo neko mitiko dela, hor bai, ze bere filmin oinarritxutu gotezan. Baina bestela ez, beste aktore batzu dukoz, beste bikoizlari batzu dukoz, eta aparte mantetzen da, unibertsu hortatik, filmitako unibertsitatik alden dutzen dira. Bai, komiketakoak kontuz, Osea, adibidez, berdina, Hugh Jackman oso ondo karakterizauta dago, baina benetan ez da komikitako txokumen hain antzekoa. Ja, alturan hasita, otxokume da superheroi bajituena zalantza barik. Osea, usto bat 60 olako zeu eukiko da bela. Eta gero, berdina Iron Manekin be, eta hoia txaskarrillo bezala, baina komikilariak, karo, Iron Man asko dare, eta komikilari asko, baina nik ikirako izan dut, ez darela gustora Robert Downey Jr.ekin, eta igual Johnny Depp ikusten zebela batzu gehiago, eta olako gauzak. Osea, que, bai, batzutan, osea, eren ideia eta gurea, osea, pelikulak emoten dozkoena ez daukazetan hain lotuta egon beharrik. Eta nik uste dut aukera hona dela, bideojoku batean, azkenean nola modelatu ja dozundan hasieratik, purismo hortara pasatzeko. Egia da gutxiago salduko dozula, baina, bueno, kasu honetan ez dut uste asko igartzen danek. Bideoan ikusten denera bera, ematen du joko horreikoan, jokoaren mundua edo askoz ere txikiago izango dela, ezta? Spider-Manekoarekin konparatuta. Mobilidade gutxiago igual. Bai, ez dakit. Tamaino dinezu, ez? Karo, Spider-Manen jokuetan New York ikutzen gendun, bigarrenan apurtxuek izago edatzen zela guztu, Queensera, bueno, Manhattan eta gero Queens eta ukitzen gendu zen. Hemen ezago moten hori linaltxo hau izango dela, Uncharteden estilokoa, ez? Igual, eszenarizo txiki baina zabalak, baina linealak, batetik besteria garotzen ibiko garela azken fina. Leku gehiago, baina oso leku akotatuak, ez? Baita ere, Spider-Manekin daugazun abiadura mugitzekoakin berdezu espazio zabal bat izatea disfrutatzeko hori, ez? Otxokumek a priori nik daukin, bueno, beti izaten, ez nahi zadito hontan, baina esango nuke ez daukala alako movimendu askorik. Justuntxe gabe hor ikusten motorganien, ez? Bai. Zizten izan da, baina. Bai, ibilgailuak eta gauza normalak esaten bat ez da... Bai. Ez da, ez, ekaitzero, stormo. Aurgo irratxe baten komentatuen oso gorea izango da, eta nik uste berdala batzutan olako pixkat elduagoan zatan, ze superberen batzuk pekatzen dute pixat. Mundu guztia kontentatzeko nahi izatea, eta... Eta horka egiten dabe, kale, Gero egiten dabe Deadpool eta olakoak dienak, ez, publiko jakin batentzat, eta oso ondo funtzionatzen dabe. Bai, guzti izadoz. Ez dakit nahi dozuen pasatzea, ero zerbeak gehiago komentatzea otxokumeri buruz. Guazen azkar bestela, gehatuko geha. Joko pio ditugu eta neri... Biek ditugu bakarrik. Ja. Bueno, ez ditugu hainbeste komentatuko, bakoitzetik hola sakonian, baina bai, ondo dago kontu zibiltzia. Esan behar dutzuen, zuek kontrol lelengora jolastu dozue? Bai. Hori da, ni daukat, kiston gogua, eta instalatuta eta asitza 1000 aldiz, baina denbora hori tarte hori topatu, eta igual aurten Euskalian igual saiatuko naiz egur pixkat emoten honi. Eta urrengoa, jolastu duzuen, ez dakit bantxeken nahi duzun komentatzea, Control Resonance, ze pentsatu jatu?
Egia esan lehenengora ez dut jokatu. Bueno, probatu nun, zitzaidan asko gustatu eta gendu egin nuen. Espero nuelako behar bada Alan Wakeen estiloko zerbait, ezta? Eta zitzaidan asko gustatu egia esan. Orduan, honen gainean ez daukat ezer esateko. Bai, unibertsu berdina, baina jolasak ez dauka ez zertan antzakrik. Baina asko erakartzen den joku bada, eta bigarrena be, gustatze ez, gravitatearekin eta egindaben proposamen hori, aukera baldin badokazue ikusteko trailerra gomendatzen dutzuet. Bai, igual zehaztu birna, ja ezagutzen genuen jokue, baina oingo honetan State of Play honetan dati zehaztu da bela, irailaren 24 estreneko da Remedin Control Resonant hau, eta plataformak ezagutzen duen, duzen. PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Series-etarako jasoko dugu. Igual pixa premisa bezala jartzatik, ez? Ematen du FBC, dala kontroleko, FBI-a bezala baino kontrolekoa, arek uste Manhattanen daukala eraikuntza, baina bueno, eraikuntza hortatik hortako entitateak askatu india, eta Manhattan bera dago alako deformatu edo gauza raroakin, eta hortaz hor premisa hor kokatuko dela. Bai, bentsete diseinuek eta txarranak eta erakusten da bezenak lehenengo joko baino gehitxo guztien da, bestez? Nahiko soroak dire orokorrien, estilo artistikoa pia guztia date. Eta gero hori joko hartasun aldetik beha aldaketa datoz, oingoan tiroketak baino emoten deu Devil May Cry estiloko bideojoku baten aurrin gauzela, komboakaz, kolpiekaz, gero taminak epatu daben gravitatien kontrol horregaz be jokatuko dugu puzzle gainditzeko, mugitzeko. Orduen beste bat ikaragarri eragartzen doztena, baina data aldetik, segurunik arazo egiko dozela, epatu dugu moden, iraileko 24 estrenetan da, eurreko 8 bideojokue irailaren 15, eta ondorio ditxe batzen urrengora goaz, urrengoa egun bat berandu hau estreneko da. Irailako 25 jasoko dugu azkenik Onimusan joku barrize, Onimusa Way of the Sword, oindala, ustot, urte bete okerspena bilen, edo bi igual, iragarrezala beste State of Play baten, eta azken trailer potenti erakutsi dozku, ez? Lehenengoz Onimusa itxurie erakutsite, oingoan protagonista barrizeko gu, Miyamoto Musashi izango da Onimusa honetako protagonisti emoten deu. Unibertsoa purruet berrabiarazi edo, beste toki batetik joko da bela, protagonista barrizegaz, historizo barrizegaz. Ez dakitxe, eurreko jokuek guztiz ezabatu gure da esan mapatik, baina, apurruet, azkenin kontuten hartu behar dugu, azkenengo Onimusa handize, Onimusa lau, Dawn of Dreams, PlayStation bizen kaleratu zala. Osa, ja, aspaldiko joku dela, eta orduen ondotorko jako, ez, beste buelta bat emotie joku honeri. Horren samuraizek, deabruek, Parisek, kontrarasoak, borroka ikusgarrizek, Kioton ganera, girotute, oso girotzez ikusgarrizegaz. Eta niri betxe pila regartze ostez, zeganera demoa bekaleratu dabe, plataforma danatan, lehenengo orduek, eskantzen doza joku lehenengo orduek, tutoriala ikusko dugu bertan. Eta niri asko guztiate, osak, desiratzen, hau irailaren 25 izan dugun moduen, PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Series-etarako ikusteko. Hemen ni harritu nahu, Switch birako bertsioa segoteak. Bai, guztiz, Capcom azken urtien, bere joku handi danak Switch bizen estrenetan egon da. Gero aipatuko gogun beste bat de Switch birako dator, kanera, Resident Evil barrize. Orduen, nahiko harregarrize Onimusa hau, iragarri ez izena, igual portietan dabien taldieri arrapentxo, edo ez dakitxe, paseko zan, pentsen egote torkizunen ikusko dugu, zantxeran mobitzen da. Orduen ia. Hor diote, batzuek diote hor Nintendoari dela joko batzuk horretzen bere direkterako. Bai, iragarpen batzuk. Bai, batean bat, inoiz edo egin duela, esaterako Final Fantasyren bat edo Xboxen olako emanaldi batean edo iragarri, eta gero urrengo astean edo Switchek, esan Nintendok, esaten portatzen izela Switcherako ere bai, eta ematen du oraingoan antzeko zerbait egingo dutela. Espero bai, etxez, joku izela moten deu, ganera, nik uste Switch baterako, ez, kontsola japoniarrerako oso proposa dela, eta oso ondo funtzioneko da, bela, nik egize da marketing kampaina momentu ez dela izan oso potentia, Resident Evilen artien, Monster Hunteren artien, pragmatari berari betzo ez totxien askorik eskaini guztuen dikorokorrien. Eta ia, azkenengo aste honetan, apuru mobizen azten zen Capcometik, betxet demoa gazori lortu dabe. Eta hori posteko, demoan kontu Capcom ezelan gidatzen daben, euroko jokutan egazbe ikusi zen dugu, honegazbe, nik uste begira asko erakartzi lortu dabela, eta Onimusa topera bueltetan dan.
Ze praktika astua demo bat ateratzeana, eta ze garantzitsua da. Bai, betzete azken alditzen berreskuratzen da biz, Bai, indizek batez be, baina enpresa handizek be gerozta gehiago gauz ikusten da posten honetan. Bueno, mina dejo lo guerri ez itzaio oso ongi atera demoarena. Ja, Orduan kontu demoak bai, baina atentu zibili behar duzu goiekin, ze gaizketeraz gero jokoa oso leku txarren utzi aldute. bueno, esango dugu txartu urtiakola, baina gero berantzaz joku ekristena. Ontxe bertan nabil horretan eta asko da beste guztan. Pila bat beste guztan. Beste bat aipatzearen State of Play-txik, demoak eta esan da No Rest for the Wicked. Pasesan State of Play aurkezpenetik. Gaur egun sarbide, horreti asko sarbideen dauela ordenagailurako, hau da Moon Studiosen, hau da Orin sortzaileen bideojoku barrezea, alako Souls-like oso itxuroso bat. Eta hori aurreti asko sarbideen dago gaur egun, baina ezken duen 1.0 behin betiko bertsiorako dati ezagutzen. Ez da bez guztiziaztu, urrirako preste egongo dela aipatu dabe, eta klaro, State of Play zin egon da, PlayStation 5-eko bertsinioa be baiestatu dabe. Oinartien, zaten bien, egongo zala, baina noiz aipatu barik. Osake, 1.0 hau urri zen helduko aleneko PC-erako eta PlayStation 5-erako, eta etorkizunien Switch 2 eta Xbox Series bertsinioak be jasoko deuz. Neu ibilintzen aurreti asko sarbidien, dinote moduen alako Souls-like bat da, Diablo... ikuspegi zaitxe bat ez be, ikuspegi isometrikoagaz Diablo gogorakarre leikena, gero estetika aldetik, niri bat ez be Arkanein bideojokuek ekartzu ez gogora, personaisen diseinu eta holan. Eta ostras, honek be, ondo urten ezkero, batez be rendimendu arazoak, munduen girotxe, egitura desberrinek eta konpondu ezkero, aurtengo joku handizetako bat izeldik, lantzariparik. Sarbide aurrezti askoak pixka parmeak izan zituen, ez, Lander? Hori entzunun geroztakitala izango da? Bai, batez behar rendimendu aldetik, eta antxut esan, gero enbizan aldaketaren bat edo beste eiakin askori guzte erabiltzaileri, baina, klaro, azkenin aurretezko sarbidin zauz, betiztoso amatuko, gero nik uste dut jundiz lago betzen, multijokale zebe gitzu bien, eta untxe momentuen estimenez hartu neskero, gehien bat baikorrak dire analizizeko, zato, David, borrokan, baina ia ondo eltze jakun. Vale, pozgarria, albiztea. Bueno. Eta ez dakit, holan, labur-laburra epatu gure duzuz beste batzuk pasizerena bertatik, eta listo? Edo, bai, gainetik komentatzen ditugu, nahi badazue. ¿Ves? Rayman Legends Retold, urriak baterako, esan zeben. Silent Hill Townfall iraiak 24-ako. Ace Combat 8 Wings of Teve urriak 2-ako. Gero Marvel tokon horreka joko, Fighting Souls aipatu zeben, eta baita, zezaten da hemen, Doom taldea, ez dut ulertzen. Bai, berez joku beraz agutzen gendun, baina orkestu binez izan, Doom pertsona izen taldi izango zena. Baina Doom ez da izango Doomeko... Ez. Doom Marvelko superbilagoen. Doctor Doom. Hori da. Vale, joder. Despistatena guztiz, ez. Marvel tokon ikusi ginduan, zein da laste batzuk programan. Abuztuak zeian. Abuztuko hortariko bat, ondo dago. Kemuri, 2008-ako, urrengoak. Until Dawn 2, baita, 2008-ako. Hill, 2008-ko, eta gero Tomb Raider Legacy of Atlantis, otxaiak 27-ako, 2008-ko, baina ja datakin, otxaiak 27-ako. Bai, berez aurtengo espero zala, eta berandu izan dabe. Lander, zurrumurroa entzun dut, zurrumurroa zerbait egiaztzen entzun dut, nonbaiten ikusi nun, Tomb Raider berria, ez dakit hau izangoan beste bat, adimen artifiziala erabiltzen nahi diala pila bat egiteko. Ez dakit hau zan, o remasterren bat? Ezeleke, bai, eske gaur egun, esan gotxet. Osea, Steamen gero ez da gehiago ez ikusten. Adimen artifizial generatiboagaz, eta bizela erabiltzen, bideojoku esortzeko. Karo, ez da guna ese puntuta gaino, arlotan erabiltzen daben. Konzeptuak etxeko, hori gero ez da gehiago ez ikusten. Plataforma batzutan, adibidez, roleko jokoak eta saltzen dien plataformatan, jada bizipintzen aukera bezala, izkutatzea, adimen artifizialakin egindako edukia bai edo ez. Estimen bai, Osa, jarri garra daukazu. Karo. Vale. Bai, venga, askotan bez, kalitate aldetik eta azkenian tengo die gauza pilo bat, beteko dotzu fit guztia, eta igual hori, ez tozu nahi. Netzate aukera interesgarria da. Eta zure galderari erantzun da, bai, honek erabiliko du. Tomb Raider honek, bai.
Bai, Da, lehenengoaren berregitea. Bai. Bai. Vale. Karo, gero ikusi da zetan erabiltzen da ben, ez? Hori da. Bai, azalpen ofizial bat eman dute, bai, epatu dute, bueno, ez da, lan astunak edo errastearren, bueno, ez da, beti esaten dena, ez? Lan astunak errastearren, erabili dutela, bueno, ez da, posesibiltzarren blokez bloke, bai, eta kontuan izan da gainera, pues, lehenengoaren, bueno, ez da, batalasko eta asetak eta hor daudela, pues, erabiltzearren, bai, erabili dituztela, pues, adimen artifizialarekin sortako erremintak, ez? Eta, bueno, behintzate hauek zintzuak izan dira. Bai. Bai, hortik anengo diabetze batzuk, seguro gauza gara egiten dutela eta ez dutela aipatzen, ez? Bai, eske, bai, erabilerak eta erabilera dauzka, Hoi da. Ikusi behar ba. Ados, Bantxe, hemo gor. Ia ostiral gauean, bai, ikusi genuen beste emanaldi bat, beste emanaldi handia, bai, bigarrena, S3 honetan, ez? Kasu honetan, Geoff Keighley, bai, kasetariak edotako Summer Game Fest. Bai, bueno, esan bezala, E3ak amaitu zirenetik, emanalde hauek joan dira indarrak hartzen urtez urte, eta azken urteotan gero handiago izan dira, ezta? Eta garbi, hilabete honetakoa izan da, urteotakoa izan da egon den handiena, bai? 2 ordu iraun zituen, eta 2 ordu horietan, iragarpen asko egon ziren, batzuk industriako estudio handienenak, eta, bueno, Indiak ere bai, eta horietako batzuk, asko eta asko, iragarpen berriak, bai? Hainbat joko iragarrita zeuden, hainbat joko zaharrenak ere bai, aprobetxatu dute, trailer berriak eta emateko, baina iragarpen asko berriak izan dira. Eta oraingoen gainera, bueno, ematen du Geoff Keighleyari dela erritmoa hartzen, olako aurkezpenei, eta oraingoan, erritmoa asko zeratxeginego izan da, bueno, eta ematen du gainera, publikoa nahiko pozik geratu dela aurkezpenarekin, bai, ez dakit, irakurri ditut aurkritika batzuk, eta ematen du jendea nahiko pozik geratu dela. Bai, egiz esan, lagun arte egon ginen ikusten, afaltzen egon ginela, ez da, beste giro baten ikusi nagoen horrelein nagoen bitxute, baina askoz gehiago disfruten nagoen orokorrian, nik uste dut, hobeto gozela, bai joku egaitzik, baina bai euri jarri hotxin erritmoa, zelan ibiziren gauzak aurkezten, beti egoten da txapatxo eportxu bat, ganera hau da, benetan zuzenen eitzen den aurkezpen gitxistako bat, beste nagia aurretik grabeta da, eta bar, honek areto baten biltzen dire, ez da indundan zehazki untxe momentuen, eta bertan, gonbiatu deke sartzen da bez, estenatoki zen, bertan momentuen da biz, ez, beste lan bat eskatzen dugu honek, baina bengoan porte dire, nik uste dut, asmatu da beraia. Ia, egon diren iragarpenen aurrea, iragarpenen aldetik, bueno, zarantzarik gabe, importanteena Final Fantasy VII-ko berregitaren 3. atala, bai? Hori biliziren nola deituko zen, azkenean Revelation deituko da, bai? Hore, RE, bai, aurreko atalek zekaten hitz joko berbera jarraituta, bai? Izan dira Remake, Rebirth, eta lehen Revelation, ez? Hor zegoen zurrumurua Resurrection izango zela, baina azkenean Revelation da. Eta, zer nahi duzu esatea, bintzat, pintardeko ikaragarria, bai. Horrengoan, plataforma guztietan ateako da zuzenean, bai, denak batera, Switch 2 barne, bai, orain ikusi beharko dugu, horako joko batek zen horako errendimendu doka Switch 2 batean, baina, bueno, horre ikusi idea, bueno, hainbat aukera berri, eta, bueno, esaterako lanen sistema ekarri dute berriro, bai, Final Fantasy sagara, tal garrantzitsuenetan normalean presente egoten ez den sistema bat, eta ikusi beharko dugu, bai, nik Rebirth oraintxe bertan, bueno, erosi berria, Switch 2-dako, eta oraindikan ez dakit historiak nola eramango bueno, horregatik ez ditut ikusi trailer gehiegi. Eaz dizkidaten sorpresak bai, berriunduko, horregatik ezin dizuet gehiegi kontatu historiaren gainean, nik neuk ere ez dakit, zer kontatuko duen. Baina, bueno, bai, pinta bona, bai. Baina neu berrebertzen enasi bili, eta jandot espolio horren bat edo beste horren inguruen zalantzati bili nintzela, baina, bueno, eta bona ba. Alan dabe hori, aipatzen duzu lanan sistema hori gehitzu da bela, moten dugu pertsonaizek erropa desberdinak jantzitze, apurrete Final Fantasy 10 moduen, isa 10 moduen, gratzazan moduen, ez? Lortuko guzela botere eta bilezizi barrizek.
Amairu iru. Mairu iren bai. Kastro, bai. Eta bengoan igual, holan berritzesunik handizien izango da, mundu irekizena, ez? Reberzen ikusten gendu zen atal asko zabal hauek, baina bengoan, Final Fantasy VII originalien jokatu gendu noktakigu moduen, mundu amaiera erantza osorik zabaltzen da, Highwind ontxizeuko dugu leku bat bestere biltzeko, ganera, aipatu da, ez dakiz epotu da egin zengo da negiz, baina alako paragaide zenboteko gara, eta trantzizio hori parik, ize edozen lekuten erortzeko edo ibiltzen hasteko aukeri gongo dela, ezta? Suposatzen dago izela puntu batzuk hautatute horretarako eta baina ikusko dugu. Eta hori, eurekotan oindela gitzi asko aipatu izin dugu Final Fantasy VII, rebertzen port barrize jaso ongitzi. Eta horren, hobetxie eta azkenengo atala izango dela moten dugu. Grafikoki ikusgarri ze, historizen atalik, edo bentsete punturik garrantzitsunak joko deuz, amaierie. Osake iaz lan datorren hau zebe bai. Itxura oso hona dauka, nik uste aurrekoen maila hori mantentzen dula, eta inkluso hobeture bai. Galdera teitean nahi nizuena, esan dezute, etzen dutela nahi ikusi adibidez, bantxizuk ez dezula ikusi trailer herria, spoilerrak ez jasotzeko. Asko aldatzen da historia Final Fantasy VII originaletik esateko orain spoilerrak izan ditzazket? Bai, nik uste dut, trailerra ikusterekin ateratzen direnen pertsonaien arabera, bai. Hori gure esaten. Bestela, Eurokorrien abia puntu ez da horrentez berrine, baina goza batzukaz bai janseink spoilerren bat edo beste. Vale. Galdetze, porque Final Fantasy zazpian ez nahizelako ibili, horrendik. Hori ikusita ze pertsonaia agertzen diren, bai. Vale. Vale, eta ondoriutzen bat zaizue, pasatuko gea urrengora, bai, oraingoan, Capcomek, iragarri du bere Resident Evil saga famosoaren, bai, Biohazard Japonian, bai, bere saga famosoaren urrengo berregitea, bai, kasu honetan, Kode Veronica, oraingoan, Veronica izen soilarekin ez da, eta, 2027 da, plataforma guztietan, bai. Nik egia esan ez dakit, zeintzuk diren berrikuntzak, eta bai, ez dakit zuek honen gainean zerbait esan dezakezuen. Bai, Kode Veronica berez, hau izen behar esan benetan Resident Evil 3 handiz izango zena. Gero Nemesis egaz, horri garrantzi gehiago moti erabaki bere gara izen. Kode Veronica holan kaleratu zen, PlayStation 2ko lehen, PlayStation 2, Dreamcasteko lehenengo Resident Evil handiz izen da. Eta denporikaz apurretaz dute geratu da. Osake, egize da bere akatzak edo ukibazela, bere aulguniek bere gara izen, originalak. Orduen, honen remake ikustie postekoa, grafikoki erakutsi euskuna bintzat. Ez da jokuko zebez, alako sinematika moduko bat da lehen pertsonan. Gero, suposatxe joku ez dela holan izango, hirugarren pertsona jokatuko dugule beste remakeetan ibilgaren moduen. Baina, bintzet, agertu jakune ikaragarze, Claire Redfield itxuliko da barriro, bere izango da, bintzet, asikerako protagonistia, ze Code Veronica originalien gero beste batzuk gidatzen gendu zen. Eta baize beroz, nire harritxu goztela, zurrumurreko eragote ziren, jakin genduen atorrela hau, baina harritxu gozte ez jarraitzu izena lehenengoan beste remake bategaz, Resident Evil originalan beste remake bategaz. Ze Code Veronica esan gote moduen, 3. atala izango zen berez, hor historizoan gako garrantzitsu batzuk jotzen dira, arrapetan dira historizek. Eta harritxe ostez, erabaki izen da, asikeratik aztie, Chris Redfielden historizaz jarraitzie, eta holan hau dena lotzen joatie. Redfield eta bat ezbe Albert Wesker txarran, gaiztoan historize lotzeko aukera politza darako. Baina, oso posiko negaz, Capcom topera dabil, atzedenik hartu barik joku potentik ataten bat abestin atzetik, eta Kode Veronica segurunik handiz izango da, ze antza, Resident Evilen talde nagusiz eta bilgaratzen dago. Hau da, Resident Evil Pin remake, Resident Evil Laun remake honen esku egon zan, eta horrek izan dira azken urteetan honetarikoak, osake hau be ondo urte birko zan berez. Niri logikoagoa iruditzen zait hau berregitea lehenengoa baino. Bai, zuka zaipatu duzula, ez da? Beti danik izan dalako, eduki duelako atal galdu estatus hori, ez da? Eta lehenengoa, askotan ikusi dugu, ez da? Lehenengoaren berregitea hori GameCubean, gero lehenengo horren HD bertsioa, ez dakit, ez? Deserako ikusi den duen, bai, egon dira. Bai. Egon dira asko.
Orduan, pues bueno, horretan gainera plataforma guztietan, eta bertsio guztietan, eta bai, orduan nik neuk eskertzen dut, hau berregitea lehenengoa baino. Osa, nitzako adibidez, Resident Evil originalan berregiti egin kubekoa, eta gero HD bertsioak. Nitzako direk Resident Evil klasikoan artien onenak, eta ni horrekaz posin hau, Baina ez zaten eban geizen bat, belanaldi barrezentzat Resident Evil bat erreza usartzeko, igual hortik hasi berziela. Ni baretzte, ni kode berorik azbe posik, eta jarraitzi holan, eta ja beste ametik eurrera begire, ja zer datorren, ja Resident Evil bost eta lakoatan saltzen gara, igual, ez da bela bier berregiterik, ez dakit zera baiko da, baina ikusko dugu. Logika izango luke hirugarrena hau egin badute urrena lehenengo izatea, ez? Bosgarrena askotan aipatu izan da, ez dela sagako honena, precisamente. Hortaz. Bueno, ni bosgarrenaren defendatzaia naiz. Bai, Eta kooperatiboan jokatzeko. Ez dela Oso, bai. Egia da, oroitzapen oso nahitu dela, bikotarekin jokatu nuelako, eta bai, ez dakit, bai, oza, hori holan sofan eta beste pertsonatekin eta elkarrekin jokatzeko, bai, momentu horretan ez zegoen ez da internet ere, zen pantalla ez dituen, ez da? Eta historia da oso tontoa, bai, eta hainbat estena dira, bai, benetan, ez dakit, nahiko lotxagarreak, ez nahiko oso lotxa ematen dute. Baina jokoa bera, ez da gorren gaizki, ez? Oso divertigarri da. Kooperatiban ibiltzeko lagun bategaz, online bekutsi man, arek. Bai, batez be pantalla zatituen oso gana zen. Bestela bai, zutin izun dana. Historitzen, jokagarri desun aldetik nik gura Resident Evil lau adibidez, baina, bueno, kooperatibo puntu horrek asko irabazten eban zentsu honetan Resident Evil guztek. Ia, bueno, jarraituko dugu, segura ematen du denbora aldetik nahiko zera guazela. Aurkeztu joan beste joko batzuk, bai, nahiko azkar joango naiz, bai. Izan dira Guild Wars 3, bai, rol joko masiboa, bai, hirugarren atala, bai, bere egunen oso modan egon zena. Eta nengoan, bueno, ematen du aurrekoen estiloarekin, jarrituko dutela, ez? Gezan ez naiz oso salea, orduan ez daukat askoz gehiago esateko, bai, gero zebe komentatu nahi baduzue, aurrera, bai. Ondo iruditzen mazuzue, joango naiz, komentatuko ditugu danak, eta gero joango gara komentatzen, bale? Gen Atlas, Fumito Uedaren berria, bai, ematen du, Fumito Uedak, topatu duela hor beste estudio bat, ez? Eta horrengoan, Ico, Shadow of the Colossus, eta nola deitzen zen bestea, The Last Guardian, The Last Guardianen autoreak, bere joko berria datako duela, oso ikusi bat negatiboa oso Fumito Ueda da, oso espazio irekiak, isiak, hor esploratzeko, oso refleksiboak, ez da, bai, horrengoan robotak egongo dira tartean, eta Fumito Ueda lanaren salea bazareta, imaginatzen dut gustatuko zaizuela, niri behintzat, ez. Ni asko, baina harritxu ez nagezen izen da batez behar ataten duen rifle eta ja tirok azten danien. Hori neban espero inonik irabez. Han zau de Colossus, baina robotak azta. Tirok azten da, baina nora da zonegaz. Alan da ben ditzeko oso itxuruana, ikusko dugu, senatorren, baina barrure honegaz topera. Ni benaiz oso salia, olako The Last Guardian eta rollo hau. Eta Shadow of the Colossus ez dugu eukera, baina beti deitzu izan da, ez? Gustatzen niri espazio liminal horrek eta nola eramaten da benez, dana isiltasunian, baina asko erakartzen hau. Baina ja, harri-harria da pixka bai tiroan sartzea. Ze beste, zan ditugun Fumito Uedan jolas klasiko eta hain famatoiek beti danak eukiute espiritu bat antzekoa dana, eta ben golpera hori tiroak sartzea. Gero igual jolas oso nada, baina harri-garria da zira puntu bat. Nei ez nago harritu, oso Fumito da ikusi dut jokoa. Bai, egia da hori tiroen sartu dutela, baina... Bai, bestela guztiza. Bai, ez dakite, bai ikusten dut hor koherentzia bat, ez? Bai? Ikusten dut buruari galdetu dela, bez? Tiroak sartu ditut, bai, baina holan egiten bat dut. Seguro hor badagoela berezitasunen bat, edo... Bai. Ez dakite Guild Warsen gainean zebete esan nahi duzuen, bai, oso azkar pasatu dut. Nik bixari pixkat bakarrik ebilen itzan, baina sartu notan ordu batzuk, Eta asko gustau jatan, batez ere esplorazioa eta estetika. Pentsatzen gate arte aldetik brutala. Orduan, karo, justo hori da gehien aldatuko dana, ez? Pentsatzen dut. Ikusiko dugu.
Onjokan jende asko jolasten da, ezagutzen da jendia jolasten da bena, Mhm. Guild Wars bira. Eta, joder, a ber zer tetzen da ben. Egiz esan, begisa gainean eukikot. Ze, da gauza bat hori guztau jatena, neban eukiola inguruan be jendia momentu aretan ibiltze zane, igual, ez, denborari bez, baina asko disfrutatu neban ni bakarrik esploratzen, eta hostia, MMO-etatik, ez, WoWren itzalpetik ies egin da benetako horietako bat izan dela esango nuke. Mhm. Bueno, ba horretaz gain, bai, Stellar Blade berria ere iragarri da, Blood Rain deituko dena, kasu honetan datarik gabekoa, eta bueno, ezta, plataforma gehienetan aterako dena, bai, Switchak enduta, eta, bueno, bai, nik lehenengoan ere ez naiz ibili, eta bueno, ez dakit, itxura aldetik ere, ez dakit, bai, ez zidan nola arreta ematen, ez dakit, generikoegi, bai, baina, bueno, ematen du jendea posik segola, eta bueno, bai, bigarren sati bat ere, bigarren atala, ba, bueno, ba, egiteko nahiko sale eduki dituela ematen du, eta, bueno, pues, gustoko gai dituenak olako historiak eta olako jakan eselaz, ez da, zera, ez da, jostagarritasuna, ba, beraientzat, pues, bueno, sorionekoak beraiek, ez? Ez dakit zerbait epatu nahi duzuen honen gainean. A ber, nik uste lehenengoa famatu batintzala, ba, bueno, protagonista ultrasexualizatu bat zaukalako, baina gero entzunun jokoa hori kenduzkero etzela txarra. De hecho, neiko ona zala. Bigarrengoan badirudi, ez dakit, o protagonista aldatzen den, o bentsat estetikoki diferentea da, aldatzen da, ez? Bueno, imaginatzen dezuten bezala, zoritxarrez, ba, hipersexualizatu horren alde zaudenak oain oso kontrolatera dira, nahi ustet hori gutxiena inpertatu behar dula jolasa, ikusi beharko da mantentzen du lehenengoak ondo egiten zuen hori. Eta ber jendea konbentzitzen duen. Aziratean, ni nahi zibile, lehenengoan, baina lehenengoan gogoratzen naizenatik alako planeta abandonatu edo katastrofea gertatu zalako bat ematen zuen, eta etzan hainbeste populazio ikusten, eta bigarrengoan trailerrean ikusten nahi ganez, jende pila bat dago kaleak dira. Iri erraldo ibet da oso ikusgarri ze, grafikoki astakeri bat dago, bai. Baina, niri zuzen horren bestera kartzen, salako joku baterako baikot nier eta horregaz posik nau. Ez que nire klon badala salik, eskutiz, baina, bueno. Eta bentset hori, postenaz, jentiri guztu baiako lehengoa, eta Shift Up estudioko ego korearrak gauzak ondoen baduz, ba, bueno, bigarren aukera txukutu negaz, eta ion dut jakin. Eta hor keinu bat, ez? Blood Rain jokua gogoratzen dozu, ezuek? Bai. 2000 inguruko joko haura, vampira baten eta, kuriosua, ez? Baita paseukan, ez? Zer ikusiren bat. Negura Blood Rain etxen, ez da? Bai, Blood Rain zan, eta da Blood Rain. Gero zela idazten dan, ba, desberten baina. Bai, kuriosua egin jat. Bai, joko horretan ere protagonista basegoen hipersexualizatuta ere, bai, orduan. Horregaitik esatu, eta zan borroka frenetikoen beste joku bat, ez? Ia. Bueno, ba... Barkatu, nahi estenatokia atraktibo egite zaintze da cyberpunk estil hori, baina hemen bai ikusten dela gero ezingo zera ibili, oso lineala izango da, baina iria oso vertikaltasuna handia daukala, eta oso atraktibo egite zait iri cyberpunk hori. Bai. Bueno, eta maitzeko Geofen, bai, Summer Game Festen zera aurkezpen honekin, ba, bueno, hainbat joko importante esan bezala ba iragarri ziren, ba, Cuphead berri bat, bai, eta spin-off eta eratorri berri bat, bai, Mighty Cuphead Adventure, kasuretan Master Systemerako, bai, ematen du gainera benetan salduko dutela kartutxo baten, ez dakit nik Master Systema hori mugitzeko gai den, baina, bueno, holan esaten badute, bai, nahiz eta, ostras, nahiz eta 8 bitekoak izan, nahiko gertatu naiz, bai, horre pertsonaia handiak eta elementu asko pantailan eta ez dakit, bai, ikusi beharko dugu hori benetan den, diote baietz, ba, bueno, ikusiko dugu, bai. Horretaz gai, bueno, Alien Isolation, bigarren atala, bai, lehenengoa ba, oso matea zan, eta oraingoan, ematen du Ripleyren alabaren abenturekin jarretuko dugula,
Virtua Fighter Crossroads, bai, Ryuga Gotoku estudioaren oraingoan, bai, ematen du oraingoan narratiban zituko direla gehien bat. Ez dakit oso ondo, edo bentsat ez dut trailerrengatik ulertu, baina, bueno, borrokez gain, bai, mundu ireki bat edo izango dutela, imaginatzen dute, bueno, Street Fighter 6-rena antzeko izango dela, ez da, txikiagoa, eta, bai, baina argi eta garbi, bueno, horretan inspiratuta, eta Ryuga Gotokurekin jarraituta, bueno, Stranger Than Heaven, bai, horren data iragarri dute, urtarriaren 15erako, bai, Like a Dragon sagaren, bueno, tal etorri spin-off berria, bai, horretaz aparte, bueno, Ninja Dortoken joko berria, eta esan Last Ronin, oraingoan, garatzai aldatu dute, eta ematen du, bueno, ez da orain Platinum Games esku geratuko den, ez dakit Platinum Games ibili zen Ninja Dortoken beste joko bat egite, eta zen batera ongi atera, orduan, espero oraingoan, bueno, ez da, hobetu ibiltzea. Diru guzti ateren. Bai, zer? Aurreko bai. Bai. Esan munduko beste zer, baina laborek asko gatzeko zondo gote esan. Gero lizentzi kontu gaitxik kendu desagartu izan. Ia, bai, egia da, Platinum Games azken urta hauetan ez dela ibili oso fin, bai, Star Fox berria, Bayonetta 3 bera ere nahiko bai, baina, bueno, ikusiko dugu zer ateratzen da nau. The Wolf Among Us bi, bai, benetan, masen garaia, bai, oso pozik honekin, bai, ustot 2023-erako zegoela iragarrita, bai, edo lehenago edo zegoela iragarrita, eta horrengoan, ematen du benetan teako dela, eta, bueno, ikusiko dugu. Eta horretaz aparte, bueno, iragarrita zeuden hainbat jogo, baina trailer berri batzuk, lehen aipatu zuen Control Resonantena, eta Star Warsen bi, bai, Galactic Race eta Zero Company, bai, hor estrategia X kombinatzeko, bai, estiloko jokoa. Bai, horreko zentxurona deko, Zero Company horrek, ni esko garrapeste. Star Warsen bideojokoa beti bai. Ni betzat, orokorrean, fallau, ez da fallau. Igual ebero etzian eretako, baina beti ondo. Ibilizinean... Segurako harri bitxiak, ez? Bai, barkatu, aritze zan. Ez, ibilizinean también azkena Ubisoftena zan, ez? Outlast. Ez que izenakin oso txarra naiz. Outlaws zan, ez? Bai, Outlaws. Ez ezibili Outlaws. Vale. Ez que igual... Bueno, ez que ez dago laser espatarik eta zer. Ez que igual atzera botatzen dezuz esan dezun esaldi. Bai. Entzun detenatik, ez nahi zibili, baino... Egia ni naizela gehiago Kotor, eta gero Jedi Academy, eta honedanak, ez? Outcast, eta horrek pioa gustatzen gara. Egia zen, hori Star Warser segurako harri bitxiak daude, bai? Zagoatzen dut hor Rebellion eta zutela, bai, estrategia, eta Star Wars Racer berare, atera zuten lehenengo ere, pasara bat zan. Eta lan, bueno, ikusiko dugu. Nik uste dut, cinematografikotik bideojokutara pasatzen dien, honenetarikoak izango diela. Igual egongo da gero adibideren bat ez dutena goratzen, baina hainbeste joku da orokorrean hain honak. Baita ere nik uste ditziten dula unibertsoak bera daukan aberastasun eta kalitateaz. Potentzial asko dauka jokutara. Filme monduen ezin dugu zango zabera, bai. Ja, hori da. Ostras, bai, jode. Bueno, utze ezagun gaia. Hori gero, bukatzen denean. Vale, ia. Bueno, eta onaino Summer Game Fest, bai. Bai, urrengoan aritz, ez da? Zure tokatzen zaizu komentatzea. Saiatu ga bantzi Xboxekoa ez sartzen, ez, denbora gaitik, baina ez dugu lortu eta komentatu inbiako dugu. Bai. Bueno, azkar rengo deu, atzo igandean egon zinatenak Game Ontsan kanalean ikusi zenuten gurekin zuzenean Xboxen aurkezpena, aurten nobedadea Ashe Sharma zegoela, aldaketa handia, inbeste urtetan ohituta onda zehara, izenakin txarran ezela desde luego. Phil Spencerrena. Baina, bueno, nahiko kontinuista izan zen alde honean, trailera eta txapa gutxi, beste batzuk gehiagiten dutena. Eta egia zen, jolas kantitatea handia aurkeztu zuten, lehenengotik hasiko gea, garrantzitsuena nik uste atzuko anuntzioetatik, Gears of War berria, jada anuntziatuta zeon idei jolasa, agian data falta zitzaigun, eta urriak 6-rako anuntziatu dute. PC eta Xbox Series erako izango da, konturatuko izate PlayStation 5 dezetela esaten, ze Ashe Sharma atera zen esanez, jada jolas batzu pasatuko direla
Xbox exclusive, PC ere Xbox bezala hartzen dute, baina Xbox exclusives izatera. Hortaz, bueno, ematen du, atzo komentatu genuen, ez? PlayStationek mugimendu hori du single playerak kentzea PC-tik, Xboxek ere nahiko du, gutxienez horrelako potente batzuk esklusiboki mantendu, beraz, baitzultzen da. Jola, segundu bat aritz, gaur aipatu dena gaitzik, ez dakitek izango dan edo ez, baina PlayStation posteko bertzinua sortuta dagoela, bukatuta dagoela, eta hor, astute geratuko da betiko antzan ez. Ostra. Bai. Hori entzutut bai. Hori, eragi potoloa da, ja inda daukazunean, inbertsio. Guztia gastatuta, eta... Ergo portiti errez izango da, baina landabe lan hori inge dau, eta ostras. Gero igual egin dezakete bi urtera esan, PlayStation bostean ateratzen da. Eta ja lan egin Bai, dagoz. ez, baina bentsate jendeare esate ikusi, nahi baldin baduzue, ez, joku batzutara jolastu, Xbox erosi duzue, pero PC-a. Bueno, premisa erreza da, kokatzen gaitu Gears of Warren unibertsuan, baina inbazioa azten den lehen egun horietan, egia esan atzo ikusi genuen trailerrean bertan ikusten ginuzen protagonista Marcus eta hauek kalez jantzita, hau da oraindik alako soldadua bihurtu aurretik, eta bueno, grafikoki potentzial handiko jokoa dela ikusten da, mantentzen du mekanika berdinak zertarako aldatu, ez? Ondo funtzionatu izan badu historikoki, eta bueno, nahiko berezia da jolasa bere baitan, ez daude jolas asko era honetan mugitzen dianak eta jolasten dianak, beraz, bueno, urrian saga honen beste edizio berri bat izango dugu, aurreko atera zutena ustet remakea remasterra zela, Gears of Warrena, bueno, orain ja edizio berri bat dakarkigu, eta pixkat kokatuko gaituena, historia horren hasieran, ez? Lurra nola inbaditua izan den lokusten batetiz. Emoten dugu zin dabe da guztiz aldein, ez da? Eurreko azken jokuek ja Marcus Phoenix izten alboratzen bien, baina bere inguruen da bizten bora guztien. Nina oso sali ebez, Gears of Warrena, baina telerrau asko guztiat, oso ikusgarri ze, olako joku falta motan dire. Momentu baten larrei egon ziren, oso antzekoak, oso estilo bera jarraitzen bienak, baina gaur egun erdi desagartuta da bezala salik, eta honek bentzet oso txurra politzeko, gero betikoa kooperatiboa hauko deu, mutillo kalari aukerak, nahiko osorik helduko dara moten deu, eta hori gaur egun ikaragarriz da. Bueno, ondo baderitzozue aurrera iniz aurkezpenean, Xboxen beste izarretako bat, Halo unibertsua. Ez da edizio berri bat izango, baizik eta ja uste da esan da zegoela Halo lehenengoaren campaign Evolved aterako zutela, izango alako remaster bat, gehi gainera eduki gehigarria sartuko diote, bat misio, kokatuko duen zena esan zuten ezatzo, eraztuna eraiki aurretiko une batean, berau laizterraterako da, urrengoian, ustaiako eta sortzian, PC bost orain bai, eta Xbox Series-erako, eta, bueno, esan genuen, grafikoki bastante ondo ikusten da, egia Damianek atzo komentatuztula, bat aurkariak eta ikusten dira pixat kartun estilora, baina, bueno, beti izan da Halok eukidu puntu hori aurkariena oso kartun estiloa dela. Eta gero, maten du sentsazioa, agian kooperatibo bat egon daitekela pertsona bat mugitzen Master Chief, eta bestea, ez dakit pertsona izena nola dan, baina, bueno, bideoa ikusten nahi batzate, beltz arrasako bigote duen hori, zeurazki izena aukiko du, bakit pertsona importantea dela, ze lehenengo Haloun eta Halo 3 eta Halo Spartanen ibilitagoa naiz, baina ez diot izen bat jartzen, eta ez naiz agoratzen. Atxo komentatzen igual pintxako izango zela multijokalari kooperatiboa, baina launtzat izango da azkenien, lau jokari ibialko dire aldi berien kampaina oso gain ditzen. Bera, honen zalantza sartzen zait, beste bi pertsonean nondik aterako dituzten. Igual, Spartanak edo... Hori da, suposatxo baietz. Bueno, itxura ona, ez da Halo berria, agian espero denuna, atzo aipatu denuna ondo golzela ikuste, baina, bueno, lehenengoaren
ez da remake dan o remastera dan, eta gainera misio berri batzukin, ba, bueno, ez dago geizki. Gehiago aurrera jarraituta, beste bat jada ezagutzen genuena, baina, bueno, atzo pixka gehiago erakutsi zutena, hasieran zalantzaen genuen berazan edo ez, ze itxuraz ez ziguna inbeste gogoratzen, ba, bueno, Fable da. Itxurria, Uf. Bai, itxura oso ona dauka, egia esan. Gainera data eman zuten, 2027ko otsaiak 23an aterako dela. Hau ere PC, PS5 eta Xbox Seriesen anuntziatu dute. Beraz, PS5 bator, gero ez da atzera botako dute, no ez? Espero ez, baina bueno. Gane aukera espana bilen, atxoira garri bien PlayStation posteko bertxina lehenengo biderrez, Bai, bai. Osa, que... Alde batetik kentzen dezuna bestetik ematen dezu. Ba, bueno, nire itxura oso nahi irutu zitzaidan, Fablek beti izan bau, bueno, eta oraindik jarraitzen du, atzoko traileran umore puntu hori izaten, irutu zitzaidan aurreko bi Fablea daño heldutasun puntu bat gehiago zaukala, eta pixkat, ez da inola zen, ilunagoa o zea dala, sakonagoa, baina, bueno, itxura hona dauka, bakigu Fableak zer dian, eta ni egia esan, atzoko trailer bat erakarri nindun gehiago aurrekoek, baina ez dakitzuek jada berotuta eta jaipatuta zaudeten, edo igual jarritzen duzuten bate gabe. Naik uste dut, atzokoa pioa guztau jaten, gainera, ez dauka zer ikusirik, Fable batakin, kenduta hor kalietan eta ikusten danean, ez, eta gero ya borrokan, eta hasierako hori asko solemneagoa zan, baina gero ikusten da, ez, humorian puntu hori, nik uste dut daukane ez dakit mini jokoa, gero misio horrek eta egin leikela, ez, lehenguak egin zeban antzeko zerbait, eta erobentzat horren jarraipen bat, ez, gaurkotuta, eta ondo egin eskero, kiston jokutzak izan daike. Ni bentzat esperantza badaukat, txura oso hona hartu dutzat. Ni igual, eneguan hain jaipitauta aurretik, eta atzo ikusitakoen gustora geratu nintzen, Nugu bardin. Eta demoraz nahiko gutxi daukagunez aurretik, igual besteak azkar esango ditut, eta zuek galdetuko izuet zein nahi zuten komentatu, alde batetik zenua berria aurkeztu zuten, 2027ko, PC, PS5 eta Xbox Serieserako, ikusi harko da aurrekoak eta gero nola ateratzen dan. Bestalde, landerrein gustokoak izan zianak, alde batetik Persona 4-en revival izango dugu, 2007ko otsaiak 18 aterako dena, hau noski, PC, PS5 noski, eta Xbox Serieserako izango da, baina baita ere Persona sagan jarraituz, Persona 6a anuntziatu zuten, gainera landerrek azmatu zuen, bueno, esan da zen bezala kolore berdean zaion ginen, txuri beltz trailer horretan, eta bueno, datarik ez zuten eman, baina anuntziatu zuten, Persona 4an revivala bezala, izango zela PC, PS5 eta Xbox Serieserako. Deno, pantxe izan duzun bezala, arraro egiten zain neire hauek Switch birako esateratzea. Baina, bueno. Hau, adibidez, igual egingo dute lehen aipatu dana, ezta? Biharko direktean iragarri. Bai, zer arraro da, Persona 3 Reload berregitie Switch birako egonda, ez? Iragarri izena, baina seguronik zuten izuna izango da. Lehenago edo berandu hau, Switch birako bertzinak egongo dira, seguronik. Eta, bueno, ez dakit hauetako baten sakontzean nahi dezuten? Nik zorik esan nahi dut, Xenoaren atal berria, banekien aspaldi egiten ari zirela, ze eskontza batean, kointzigitu nuen garatzaietako batekin. Bueno. Eta sekretu gondatu zidan, bakizu egiten ari gaela, eta baino esan hortikan, eta zelase. Orduan, zuk esan behar zinean, zu konta behar zinean bebai, eta gero esan, baina ez esan hortikan, eta hola, ya está. Hola funtzionatzen da. Bai. Gainera, garatzaile importante bat, oda proiektuan, bai. Eta aipatu zuen, bandigut, gaia aipatu nion, ezta? Eta, bueno, eta zertan egiten duzu lan, eta honetan, eta egin duzu esangotu alduan zerbait, saga honetan nabil hostia, no jodas. Gustatu komentan gendun, bigarrena keutu iban arrera eskasagaz, eta borren beste denpora garapenien, ezken dure espero irugarren bat, eta itxura politxe deko, Bai. Bai.
Eta gero nik igual aipatzeko bai, A Plague Tale posten naizela be bai, hor dagoela tope. Bai, Hau oie, esan bai. igual komentatzearen Gero, azkar, bai, Damian, esan. uste maizu, A Plague Talen jolas berreta aurkeztu zuten, Resonance izenekoa, abuztako eta zazpian aterako dana. Harritu gindun, pixkat akzio puntua daukalako, aurrekoak ez daukatena, borroka eta gehiago, Crazy Taxi World Tour anuntziatu zuten, joko mitikoaren berregitea, 2007ko, gehiago, Magician's Devil's Dell, 2007ko, bazte joko mitiko bat Spyro jolas berri bat, Arrean Beyond, 2007ko, Doom The Dark Agesen eduki gehigarria adirazi zuten, Revelation izan aguna ustaiak zazpirako, gehiago, Wulong B Wings of Ember 2007ko, Clockwork Revolution jada entzunda geneukanan, berdina Lander o urrengoa da? Ez da betara besterik. Bale. Honeko negaz da bez, bai. Zalantza duen, ja, atera zan, o ez? Ba, bueno, ja data eman dute aproximatua, ze 2007ko anuntziatu dute, baina egun konkreturik adierazi gabe. Eta gero, aurrekorteko nire ustez akatz berdina repetitu zuten, ze konferentzia itxi zuten, jolas importante edo anuntzi importante da bezala, eta izan zen Call of Duty Modern Warfare lauan joku modu DMZ. Jolasa baterako aurreako eta irurako, eta lehen gorteko gauza berdina entzuten Call of Dutyak itxi. Baina, bueno. Eta ez iragarpena, altzala izan iragarpena bai. Hori da. Munta lagun batzuk ezagutu gendula, bai. Hau da plataforma guztietan atako dutena? Bai. Berrietan eta gero Switch bia. Bai. Ja, nik orokorren Xboxen agatik esan behar dut atxo nahiko gotxitziztela, iratela askori guzte, baina gero, barriro bueltan bidizok ikusten, gaur behar biztik idazten, aurkezpen nahiko nahi izala orokorren. Falte da olako pepino bat, ez? Hori da. Baina joko asko gon ziren, danak, edo gehizindak oso itxura nadeki, orduen. Atzera gota bernaz, esan behar dut nahiko ondo gozu. Neri adibidez, Crazy Taxi ez, emotez estan pizkan nagisa, zarra, motz geratze gaten segitzuan. Oso politxa esan, baina gero ia geratzen izan. Eta gero World Tour estilo horrek aukera asko bezala zabaltzen dutan, nire ustez. Bai, kuriosia piztu zoztan. Zan da berez lako jarraipen moduko badala gehiago, bost hiritan ibilko garela San Francisco mugatu biherren. Hori da, horrek ez, adibidez, ero, kotxea diferentia baldin basan edo ja, tiratzen doz pizkat. Eta gero guztu jaten bereziki, hola, Magicians oso berezia bentzau jaten. Kiston liua be bai, eta Clockwork Revolution be, ez, izan zen, zagit, joku berezia, ikusteko hortarikoa, bentsat esateko abezer dan, eta bentsat gameplay baten zain, egoteko. Bai, Bioshock estilo hori ez, berreskuratute, oso txuronadeko bai. Hori da. Nire Lander atzu igual izan un konferentzia txarra izan zala hori gehi pasatzea da. Gauza asko jaso genutun, gauza desberdinak, eta hori beti da postekoa, erritmo zona, baina borobiltzeko faltazan bombazo handi bat. Eta hori, egidabetan igual asko azken urtetan geski oitu arazi gaituztela, eta igual hortik abia puntu txarra hori daukagula, baina ez bestela konferentzia hona izan zen. Bai. Bueno, eta serie zen modelo berria, ez da? Polita. Importante, ez dakit anekdota entzun dezuten, bertaratu zien fanak ikustera guztiei oparitu ziela horrelako konsola bat. Bai, Bai. Así que batzutan bertaratzea badaukala abantaia bat. Bai, igual garestia bada bertaratzea, ez nun dago. Hori behitzen, bai. Ez pasaren kombinatu edo, igual. Bueno, honek izen dire holan gitxi gora bera, ez? Ja denporaz eskaz gabizelez aurkezpen nagusizek. Esan dugu moduen beste dozena bat aurkezpen ikusi dugu eta ikusten gabiz egunotan. Latin American Games Showcase, Women Led Games, PC Gaming Show eki dugu bai. Espainiara mugatut eine iru 2006, bertan egin dire Espainiako garatzaileek bideojuka aurkezten. Eta hori, izan dugu moduen, zinezkoa da danan jarraipena itxie, ebidez atxo iruntzien, PC Gaming Showen, Thifen remasterra ikusten duen, Night Dive Studioan eskutik, Cassette Beast zen Pokemon estiloko bideojoku arrakastatxonen jarraipena, 2002 etxeko dela. Damen hau zuritzat, Vampiro la Maskara.
bideojoku barri bet orkestu bien, Eternal Whispers, oso txurona dekona, alako... Ikusten nengoan, eta esan behar otzon, Lander, noizetara diozunen albistia, edo ja... Toka. Alako Disco Elysium estiloko, ez? Bideojokuet oso txurona dekona, CRPG bat. Bueno, bai, CRPG bat, ikusiko dugu dane Disco Elysiumera, edo ez dane taktikoagoa, printzipioz emoten dago gehiago Disco Elysium, baina, jode, vampirorako itzela, ez? Eta Bloodlines biak suposatu doztan bluffakin, oso enchufauta, ja ikusita guakarrik. Benetan, oso. Bai. Eta hori ze, eundaka joku gondire, hor badoz webguniek danak biltzen eta zerrendizta maitzen inoz. Baina ez dugu amaitxo aurkezpenakaz. Oindala ordu paretxu bet, azkenien, Nintendo ja, ez? Mintzatu da bere direktari buruz, eta baiztatu egin dugu. Bizer, aste hartien, hartzaldeko 4 ikusko dugu, emanaldize. 50 minutxuko iraupena eukoko dabela aurreratu dabe dagoeneko. Eta hostien, direkta bukatu bezain laster, Treehouse Live, hau da, jokagarritasun gordine erakusteko elkarrezketa biltzen da bezan, beste emanaldi zuzeneko berezi bat hasiko dabe, 50 minutxuko iraupenagaz. Eta, bueno, zurmurtara junda harin, hainbat dirrepatu dugu The Legend of Zelda, Ocarina of Time men berregiti espero dugule, baina guretan beste zurmur batzu beha jaso duguz, adibidez, ustot, Spiro eta Raymanen joku barrizek filtre da bezen tipo berak, Wario eta Linken olako irudi bete partekatu dugu zare sosletatik. Orduen, espero dugu Wario bideojoku barri bete gotie. Hau entzungen dule harinautik, Wario berri bete gongo zala, eta Wario barri horren filtrazioagaz, Super Metroiden berregitie, Star Fox Adventures berri bet, Mario Kart Worlden DLC-ek, beste emate ipatu ziren. Osa, que auskalo hor, zema gozagon aldizan. Aski da, beretan, aski da. Filtratzaio zera, Miyamoto anonimoki. Auskalo. Euskareten filtratzen, jo, Eta gero... Super Metroidek ez du behar berregite bat barkatu. HD bide olako estetika bategaz aipatzen da, hori bentset ikusteko izango zen, gero zugaz bat natorre, baina bentset ikusti guzteko jaten. Eta gero hortez aparte, dagoeneko baiztatute dekoguz Fire Emblem barze, Fortune's Wave deitzen dana, From Softwareen aldetik, The Dustplots, hor dabil bueltaka, urten estreni behar da printzipioz, edo lan aipatu bien kadokauatik, From Softwareko Javiek hori aipatu bien, bueno, Splatoon Riders, Rhythm Heaven Groove, badekuz beste hain bat. Pokemon berriare bai. Pokemon berriare igual. Ez da biharre ez duten erakutziko eta berari dedikatuko dioten bat. Segurunik bai, normalien Game Freaken eta Pokemon Company jokuek euren aurkezpena egutzen da, bez? Baina igual baselik eso zera euskalo. Osa, que, a ber, egize da azkenengo aurkezpen honetan epatu eguzenetan Switch biko joku kitsi egon dala, osa, que espero Nintendo topera jartzi eta joku bastante aurkezti bere kontsolarako. Ba, oso ondo. Alain deu, saiatu geha eiru impostor hau zeiten, aldikitak egin murrizten, baina, bueno, esan deguna asko eskolaz gehiago aurkeztu dira, eta guztian nahi behitu zuen gimerauntzia dauzkatzute, Lander jungo da, jardu da egunotan, kriston lan egiten albisteak igotzen, trailerrak eta bar, eta orain, ba, bueno, gainera zengo du. Gehiago igoko ditu, beraz, horre ukiko dituzute berri guztiak. Bai, bezien nagusizek, danak izango jarraitzu izan dago moduen, baina albiste nagusitzu pare bat, jausiko dire bizarbe bai. Ba, pare bat baino gehiago izaten dira. Eta etzi Nintendoko guztiak. Hori da. Oso ondo, ba, eskerrik asko, norbaiti, egon dala txatian tope, eta bueno, entzuten dozuen guzti baita, zue bai, hemen egotea baitik, eta ba, datorren astean, Nintendoren gauza honek zer ekartzen dozkoen. Hori da, datorren astera arte. Venga, agur, ekipo. Agur.